Bienvenidas, bienvenidos en esta sala maravillosa de la Tabacalera de Donosti. Y también bienvenidas y bienvenidos a las personas que nos están viendo detrás de esa una, dos, tres cámaras. Estamos transmitiendo por streaming en tres idiomas. Bienvenidas, bienvenidos. Welcome to you all, ongi etorri denuri. El futuro se juega en las ciudades y la movilidad es largamente responsable de ese futuro. Los datos sobre emisiones de CO2 son muy graves, el tiempo se acaba, pero todavía hay una oportunidad para marcar la diferencia. Es una cuestión de voluntad. Borondate kontuada. Hoy hemos venido a dar unos pasos firmes para implementar unas soluciones. Todo un territorio se une para hacer que Guipúzcoa y el País Vasco se convierta en una referencia internacional de excelencia en la movilidad sostenible. Un entramado denso y multidisciplinario. Precisamente para nutrirlo constantemente de nuevas ideas, se crean estos premios. Hoy vamos a conocer a los seis finalistas. Finalistas, ahí están, todos preparados. Y luego los dos ganadores o ganadoras que han salido de la deliberación del jurado que se ha encontrado esta mañana. Pero antes de entrar en materia, quiero dar la palabra a la persona que precisamente representa este entramado. Señoras, señores, la directora general de la Fundación Múbil, Anne Insausti. Arratsaldeon guztioi, buenas tardes a todos, good afternoon to everybody. Mila esker, diputatu nagusia, sailburua, gainontzeko agintariak gaurkoan hemen egoteagatik. Muchas gracias a todos los que os habéis acercado hoy aquí. Thanks to everybody who is following us today by streaming. Permitirme que me remonte al 2010. Por motivos de trabajo, estaba en Shanghái y tuve la oportunidad de ir a la Expo. Estaba decidiendo qué es lo que iba a visitar cuando pasó un autobús totalmente silencioso que transportaba a los viajeros de la Expo. Ese fue mi primer contacto con la movilidad sostenible. Pero he de decir que hoy en día no es necesario irse a Shanghái. Tenemos aquí, muy cerca de donde estamos ahora mismo, empresas de la talla de CAF e Irizar que fabrican autobuses, trenes 100% eléctricos. Todos los días vemos nuevos contratos que han obtenido, como por ejemplo Irizar en París o el ejemplo de CAF Solaris en Barcelona. Estos son dos de muchos otros ejemplos de empresas que hoy estáis aquí, que lleváis años apostando por la movilidad sostenible. Años apostando por un desarrollo económico, sí, pero un desarrollo sostenible. Y más nos vale que esto así sea. En palabras de Alok Sharma, el presidente actual de la COP26, para garantizar que el calentamiento global no vaya más allá de 1,5 grados, es necesario reducir las emisiones del CO2 en un 50%. Pero él es optimista. Podemos tener prosperidad, generar empleo, tener desarrollo económico sin que eso suponga dañar el planeta. Eso sí, una transformación, un cambio es totalmente necesario. Y si hay un ámbito que es crucial, donde esa transformación sí o sí tiene que haber y es crucial, ese es el ámbito de la movilidad. Argi dago, transformazioa funtsezkoa dela. Hortan ari gara denak lanean. Eta mugikortasun arloan, hori bai edo bai beharrezko dugu. Y esto es justamente el tema que nos ocupa hoy aquí. Ayudar en ese cambio transformacional, ayudar en ese desarrollo a la movilidad sostenible. En 2018, el 30% de las emisiones en Europa de CO2 fueron debidos al transporte. De ese 30%, el 70% debido al transporte terrestre, es decir, un 20% del global. Siendo esto así, a mediados de julio, la Unión Europea puso encima de la mesa una nueva batería de medidas. Si queremos alcanzar, garantizar que somos capaces de alcanzar en el 2050 emisiones cero, tenemos que ser capaces de ser más exigentes y reducir las emisiones en el 2030 en un 55%. La batería de medidas que se han puesto encima de la mesa tienen, dentro del ámbito de la movilidad, buscan tres objetivos. Por supuesto, la movilidad sostenible, la sostenibilidad medioambiental, pero también incrementar la oferta de forma que el usuario, el ciudadano, pueda acceder a vehículos eléctricos que sean más asequibles.
Y un tercer objetivo muy claro de estimular la innovación en tecnologías relacionadas con emisiones cero para que de esta forma fortalezcamos ese liderazgo tecnológico en Europa y la creación de empleo. Y estos mismos objetivos son los mismos objetivos que tiene Mubil. Mubil, eburu berdina dauzka. Europar batasunarekin, 100% lerrokatuak daudenak. Mubil es un proyecto que nació en el marco de Etorkizunera X de la Diputación Foral de Guipúzcoa y es un proyecto cuyo objetivo es que el territorio guipúzcoa, que Euskadi, se convierta en un referente de la movilidad sostenible. Muchos de vosotros conocéis los orígenes de Mubil, pero para aquellos que hoy nos ven por primera vez es importante. Mubil nació en el 2017, donde se llevaron a cabo unos talleres impulsados por la Administración Pública para que muchas de las empresas que estáis hoy aquí, algunos de vosotros, entre vosotros competidores, de forma conjunta se dibujase esta estrategia que nos ayudase a convertirnos en ese referente en la movilidad sostenible. Mubil nació con esa esencia de colaboración. La colaboración es parte del ADN de Mubil. Argi daukagu, elkarlana, funtsezko, funtsezko adela. Desde entonces podemos decir que se han dado pasos muy importantes en Mubil. En 2019 se constituyó la fundación y en 2021, este año, en febrero, pudimos inaugurar las primeras instalaciones de Mubil en Tolosa. Hablamos de unas instalaciones de más de 2.000 metros cuadrados. Y, por supuesto, durante este tiempo hemos ido fortaleciendo, enriqueciendo el ecosistema de Mubil. Podemos decir que contamos ya dentro del ecosistema con más de 50 empresas de diferentes tamaños, pequeños, medianas, grandes empresas, con más de una veintena de agentes, centros de formación, universidades, centros de investigación, administraciones públicas, asociaciones, clústeres, etc. Y hoy estamos hoy aquí precisamente para seguir enriqueciendo ese ecosistema con nuevas ideas, con nuevos proyectos. Ekosistema indartzea eta sustatzea beharrezkoa da, eta bertan proiektu berriak edukitzea baita ere noski funtsezkoa. Siendo esto así, barkatu. Siendo tan importante esto aquí, pues estamos hoy aquí, en la primera edición de los Mubil Mobility Awards. Se han presentado 28 proyectos. Tengo que dar las gracias a todos vosotros. De estos 28 proyectos, 6 han sido los finalistas que hoy tenemos aquí. Estos 6 finalistas tenemos 2 proyectos relacionados con la movilidad eléctrica, 2 proyectos relacionados con la infraestructura relacionada con esa movilidad eléctrica, un proyecto relacionado con la conectividad y un último proyecto relacionado con el vehículo autónomo. De esos 6 finalistas, hoy 2 serán los ganadores. 2 serán los que se integrarán dentro del ecosistema Mubil, impulsaremos, ayudaremos en su desarrollo. Bi proiektu hauek gure egingo ditugu eta aldegun neurrian lagunduko diegu beraien garapenean. Uniendo el expertise con nuevas ideas es la forma que tenemos de enriquecer el ecosistema y, por supuesto, fortalecer ese espíritu de colaboración. Tenemos la tecnología, lo hemos demostrado, pero otros países también la tienen. Lo que realmente nos hace únicos es ese espíritu de colaboración. Zenda un día, zenda chiquilla, denak elkarrekin a un día gara, hor gure indarra, gaur eta etorkizunean. ¿Quién es grande? ¿Quién es pequeño? Todos juntos somos grandes. Ahí nuestra fortaleza, ahora y en el futuro. Mille esker denori, muchas gracias a todos. Thank you. Entramos, pues, a hablar de los premios. La convocatoria se lanzó el 21 de... Guazen ba, sarietara. Deialdia ekainaren 21ean egin zen, uztailaren 29ra arte, mugikortasun konektatua, autonomoa, partekatua, elektrikoa, eta horrekin lotutako azpiegiturak. Izaera berritzailea nahi genuen, gutxieneko bideragarritasun batekin, edozein ekintzailea aurkez zitekeen, nazio mailakoa, nazioarteko mailakoa, baita ere sortuta dauden sozietateak, sortzear daudenak, eta baita ere talde handi eta txikiak, baita ere zentro teknologikoak, unibertsitateak, 28 proiektu jaso ditugu, 13 Euskadikoak, 5 Madrilekoak, 4 Kataluniakoak, eta beste 4
Valentziako komunitatekoak bi, nazioartekoak dira eta Frantzia eta Alemaniatik aurkeztu dituzte. Batez ere, alor elektrikokoak eta azpiegituretakoak dira proiektuok. Epaimaia ere aipatzekoa da, aditu handiak izan ditugu, eskumen handikoak, gure lurra maite dutena gainera eta gizarte berrikuntzarekin konprometutakoa. Esperientzia handia, ekitaletatzunean egagutza, eta bai lurralde honekiko eta bai berrikuntza ikaur iraukorrarekiko konpromizua duel talde bat. Los voy a presentar. Eta jarraian aurkeztuko ditut, banan-bana, Maria Luisa Arriola, zuzendari kudeatzailea Bik Gipuzkoan, erakunde publikoa da, 50%-ean banatzen da, Foru Aldundiaren eta Eusko Jaurlaritzaren artean, coworkingerako talde bat da, inkubadora gisa funtzionatzen duena ere, Javier Hernández, bera negozioaren garapenaren zuzendaria da, Little Fusion, Ameriketako multinazional bat da, eta berak sortutako enpresetako bat saldu zuen, Alfilen ere fundatzailea izan da, Mikel Asa dugu gurekin ere, European Institute of Innovation and Technologyko zuzendari kudeatzailea, Aino Energy Iberiako zuzendaria eta funtsak bultzatzen Europar Batasuneko funtsak erabiltzen dira trantsizio energetikoa bultzatzeko berrikuntzan eta ekintzailetzan inbertituz. Jokin Lopetegi dugu kafeko garapen zuzendari eta arduraduna. Ignacio Martin, Repsol Bankoa Banka Hidrazin Sistemas eta Zerinoxeko kontseilaria. Virginia Oregi, geroako kudeatzailea, irabazi asmorik ez duen erakunde bat da, eta enpresa berriztagarrietan eta sortu berrietan inbertitzen du. Azkenik, Imanol Rego dugu, Irizar Immobiletko zuzendari orokorra, autobus elektrikoak fabrikatzen dituzte. Egin duzuen lanagatik, txalo bero bat, denontzako, un aplauso para todos ellos. Y como fruto de su trabajo, de su... Eta egindako lanaren emaitza gisa, sei proiektu finalistak ikusiko ditugu, hor daude mikrofonoarekin prest, eskatu diegu, minutu batean, laburtzeko, 20 orrialdetik gorako txosten teknikoa, challenge bat, erronka bat beraz. Guazen lehenengoarekin, beraiek etorri ala, ni urrunduko naiz, eta horrela segurtasun distantzia mantenduko dugu. Lehenik eta behin, Imana izango dugu protagonista, motor elektrikoaren protagonista gisa, Txileko ingenieri bat dugu, bera Espainiara etorri zen, doktoretza ikasketak egiteko, eta guretzako zorionez, hemen geratzeko erabaki hartu zuen, eta hemen dago, Kenny Alvarez. Mesedez, zure da hitza. Gracias, Antonella. El imán permanente es una... Eskerrik asko, imanak funtsezkoak dira, motor elektrikoa funtzionatzeko gaur egun Txinan fabrikatzen dira, eta erauzketa garestia eta kutsagarria da. Guk sistema bat diseinatu dugu eta haren bidez dagoeneko erabiltzen ez direnak erabiliko ditugu birziklatutako imanezko hautsa egiteko. Motor elektrikoko fabrikatzailei salduko diegu mundu osoan beraien imanak fabrikatu ahal izan ditzaten. Hautsak abantaila batzuk dakartza. Besteak beste, hemen fabrikatuko dela, Euskadin, fabrikatzeko prozesuan kutsadurarik sortzen ez dela, ekoizpen kostuak ere txikiak direla, eta azkenik hautsa ere birziklatu egingo dela. Eta horregatik ez dela inolako zabortegira edo bota behar, eta horrexegatik ekonomia zirkularra indartu egingo da, eta sustatu egingo da. Eta non dago iman horien jatorria? Motor elektriko batzuk badaude, sorgailu batzuk, dagoeneko erabiltzen ez direnak, edo hautsi direlako, deskatalogatu direlako erabiltzen ez direnak, horiek baliatuko ditugu.
Nun fabrikatuko duzue? Gure asmoa da hemen, astea, fabrikatzen, bi urteren buruan edo. Eta nola doa prozesua, nola doa ekoizpen prozesua? Oraintxe bertan teknologiaren garapenarekin amaitzen ari gara eta eskalatzen ari gara fase aurre industrialeraino, ikusteko zer nolako arazoak sor daitezken prozesatzeko fasean eta fase industrialera igarotzerakoan. Eskerrik asko, Keni Txalobero bat, Keni rentzat mesedez, eta orain Imanetik moto elektrikoetara pasako gara. Euneko eunean Made in Spain fabrikatutako motoak dira, baina ez da edonolakoa, baizik eta estiloa duen moto bat, Valeria Valverde, berea da proiektua, bera Kostarrikakoa da, eta ekiteko gogoak bultzatuta, mundu zabalean ibili da, eta Bilbora etorri da, bere bazkideak bertara ekarri ditu ere, eta bera kartuko du hitza orain, Valeria Valverde. Duela hiru urte, Ox Motorcycles proiektua abiarazi genuen, gure helburua zen proiektu erakargarri bat izatea, gure motok badira adimendunak, birkargatzen errazak direna edo non, etxean ere entxufatu dezakezu sakelakoa balitz bezala, baina gainera sentsoreak ditu. Eta horiei esker, jakinarazpenak eta oharrak bidali daitezke eta jakin dezakegu zein egoeratan dagoen ibilgailua eta baita ere lapurketarik edo gertatu ote den. Diseinua berezia da, guk ez dugu erabiltzen edonolako diseinua, baizik eta diseinu sofistikatu bat, 70ko hamarkadan Ingalaterran egiten zituzten motoenak, eta hori erabili dugu inspirazio gisa. Diseinua beraz sofistikatua eta punta-puntako teknologia. Materialak gehienak hemengoak dira, hemen fabrikatzen dugu, eta horrexegatik prest gaude entregatzeko. Hilabete honetan 200 ibilgailutik gora entregatuko ditugu, dagoeneko itxarote zerrendan dauden bezeroentzat. Filmetan bezala, ez da, nola salduko duzu, soilik internetez edo saltokiak izango dituzue, bi aukera ditugu, webgunea dugu, batetik, baina gure helburua ere bada, ahalik eta saltoki gehienetan iristea gure Ox motoak. Horretarako akordio batzuk ditugu banatzaile batzuekin eta saltoki batzuekin. Eta zeintzuk dira orain berehala eman beharreko urratsak? Zeintzuk dira aurreti dituzuen erronka horiek? Ba, orain prest gaude da honeko esan bezala lehenengo motoriak entregatzeko, saldu osteko zerbitzua prestatzen ari gara, iaia amaituta dugu. Oso ondo, zorionak eta Txalobero bat Valeriarentzat. Kostarrikatik Bilbora etorri da lan egitera, pozten gara. Hala izan delako, gero ikusiko duzue motoren argazkia. Hemen hitzak besterik ez ditugulako izango, geroago ikusi ahal izango duzue. Jarraian, Adrian Heredia izango dugu gurekin, berak hainbat konpainia sortu ditu Madrilen, eta berak du hitza, jarraian bere proiektu berritzaileaz hitz egiteko. Gracias, Antonella. Buenas tardes a todos. Eskerrik asko, arratsaldeon. Watsoni buruz hitz egingo dizuet, ibilgailu elektroikoa kargatzeko azpiegitura txikia da, eskaxa, ez du gainera erabilgarritasun handia eta ez du erabiltzaile behar duten malgutasuna eskaintzen. Horren ondorioz, denok dakigunez, mugikortasun elektrikoan ez dira aurrera pausoak eskaria bezain azkar ematen ari. Hori dela eta, guk sortu genuen Watson proiektua, eskaripeko kargarako proiektu bada, 500 kilovatioko furgoneta baten bidez, azpiegitura behar den lekura eraman dezakegu, amaierako bezoraren gana eramaten dugu. Izan daiteke enpresa batera, izan daiteke saltokian dietara, izan daiteke ekitan dietara, 2000-an sortu zen Watson, hainbat enpresen lankidetzaren ondorioz, ongi, beraz bada, azpiegitura ibiltari bat, birkargatzeko aukera ematen duena, ezta?
Nola sortu zen, tira, bultzatzea izan nintzen lehenengo egunetik ez da, gurekin gainera parte hartu duten enpresa hauetan, baliatu ahal izan dugu haien ezagutza guztia, eta laguntza izan dugu esoilek alderdi finantzarioan, teknologikoan ere. Bertako teknikari guztie parte hartu dutelako eta bateriak erabili ahal izan ditugulako gure proiektuan horretaz gain. Hemen garatu nahi izan da, birkargatzeko azpiegitura, eta horri esker ikusi dugu zein bazkide onak ditugun proiektu honetan. Eta negozio ereduan nola egingo duzu dirua? Bezeroaren araberakoa izango da, esan dut enpresentzat, ekitaldientzat, amaierako bezeroentzat bideratuta egon daitekeela. Kasu batean, energiaren garraioa kontatu daiteke, arpietza sistemak ere aurre ikusten ari gara, adibidez, hilabetean karga kopuru jakin bat, ezarriz, eta saltoki handietan, eta barretan, tasa batzuk aurreikusiko genituzke, karga unitatearen leku aldatzea, eta langilearen kostua barne hartuko lituzkenak. Eskerrik asko, Adrián. Jarraian beste proiektu bat izango dugu. Energia merkeago erabiltzeko aukera emango diguna, Robi Boiano dugu gurekin, aurrera, nahi duzunean, Bartzelonatik dator bera. Eta momentutxo bat aukera baliatu nahi dut eskatzeko soilen mugi daitezela mugitu behar direna profesionalak, argazkilariak eta ez beste guztiak. Ez da erreixa, hemen konzentratuta mantentzea bestela eskerrik asko. Eta aurrera, Robi, eskerrik asko, Antonella, Arratsaldeon. Guk bian sinisten dugu ibilgailu elektronikoek bermatuko dutela jasangarritasun handiagoa. Baina jasangarritasuna eta energiaren garbitasun maila horniduraren araberakoa izango da. Kontuan izan behar dugu, orain gora egiten ari dela argindarraren prezioak eta horrek zaildu egingo duela azpiegitura bera eta zerbitzua ematea bera. Gure helburua da edo gure apustua da kargatzeko plataforma adimendunak garatzea. Eta bultzatzea, gainera, ohartarazpen sistemen bitartez, noiz izan daitekeen egokien kargatzea. Nola doa proiektua? Produktuak garatuta dago, merkaturatuta dago, bezero batzuekin, eta lehenengo postuetan gaude, akzionarekin, Aguas de Barcelona, Transportes Metropolitanos de Barcelonarekin, eta erabiltzen ari dira dagoeneko 100% elektrikoa den mugikortasuna garatzen ari diren proiektu hauetan. Eta nola funtzionatzen du plataforma honek, funtzionamendu guztia izango du sistema elektronikoari ematen zaizkionean zerbitzu hauek. Konbentzitzen baditugu eraginkortasun handiagoko energia berriztagarriak erabili behar direla, orduan diru sarrera handiagoa sortuko dira aktiboarengatik, bai bezeroarentzat eta baita ere konpainiarentzat berarentzat. Eskerrik asko, Robi, itxura oso ona du. Txalo bero bat, azken aurrekoa, edo zein mugikortasun proiekturako, baditugu oinarri batzuk errepideak, besteak beste zer egin errepidea seguruagoak izan daitezen eta eraginkorragoak izan daitezen. Estibaliz Barañano ingenieria da eta bere grina beti egonda lotuta garraioarekin eta berak aurkeztuko digu bere proiektua Asimov enpresarena Bilbotik. Zurea da hitza. Eskerrik asko Antonella, seinale honekin murriztu egiten dira, istripuak eta hori bereziki garrantzitsua da bigarren mailako errepideetan. Bertan gertatzen baitira hildakoak eragiten dituzten istripu gehienak. Gaur egun mantentzen lanetako arduradunek eskuz idazten dituzte egin beharreko esku hartzeak. Gure sistema malgua da, ez diote inolako eragozpenik
eragiten, gidariari eta erabiltzaileari, irudia jasotzen dira eta gero berrikusi egiten dira seinale guztiak eta egiaztatu egiten da, adibidez ongi ikusten direla, erreletako markak, horrela beti modu bikainan mantentzeko, bigarren mailako errepide hauek ere Asimovetik, mantentzen lanetan diharduten taldei lagundu nahi diegu, segurtasun aliketan diena bermatzeko, pertsonentzat, gaur egun, eta etorkizunean gure errepideetan ibiliko diren ibilgailu autonometza probarik egin duzue. Bai, lehenengo proba Gipuzkoan egin dugu, eta baliagarria izan da batez ere ikusteko nola aurkezi ezaiek egun informazioa erabiltzaile. Ikusi dugu benetan intuitiboa dela aurkezpena eta benetan lagungarria dela mantentze lanetako profesionalentzat. Zer behar duzu hurrengo urratsa emateko? Gure burua ezagutzera ematea. Behar duguna da sektoreak, administrazioa, kontserbazio eta mantentze lanetako erakunde jakitea teknologia existitzen dela horrelako zereginak automatizatzeko eta baliagarria izan daitekela dituzten baliabideak hobeto erabiltzeko. Eskerrik asko. Eta eskerrik asko kamera horiengatik. Hurrengoa, mesedez. Último de los seis, coche autónomo. Seigarrena. Autonomoa dagoeneko ez da etorkizun abstraktua. Hemen dugu, eta bera ere lanean ari da, lehenbailehen iriz dadin. Proben, Gipuzkoan oinarria duen proiektu bat da, gure ikerlari honek, 6 urte eman ditu Alemanian, eta zorionez guretzat ere itzultzea erabaki du. Oiana Otaegi, aurrera. Eskerrik asko, Antonela. Auto bat diseinatzea, gidariari laguntzea eta modu autonomoan gidatzea zeregin luzea da, korapilatsua eta garestia. Hainbat urte behar izan daitezke, soilik turismoen garapenerako inbertsio kopuru handiekin. Pertzeptzio sentsoren milioika irudi jaso behar dira, eskuz jaso behar dira, egin behar dira oharrak, ikusteko seinalea, ikusteko bideko errepideko marrak, ikusteko gurutzatzera doan oinezkoa, eta identifikatu ditzan ikusi beharreko elementu horiek. Hori guztia eginez, eta hori guztia kontuan hartuta, plataforma adimendun bat garatu dugu, datu horiek guztiak jaso ditzan, eta eskuz egin beharreko lan hori modu automatikoan egin ahal izan dadin. Azkenean, egiaztapen prozesua soilik egin beharko du gizaki batek eta horrek lagunduko du ibilgailu autonomo seguruagoak izateko orduan prozesu guztia merkeagoa izateko eta baita ere merkeagoa izan dadin produktua. Nori saldu nahi diozu, nor da zure merkatua? Nire merkatua badira sistemen, soluzioen eta sentsoren fabrikatzaile eta saltzaileak, autofabrikatzaileak ere interesatzen zaie testeatzeko. Oso ongi, eskerrik asko. Oiana, azkeneko galdera bat. Probarik egin duzu? Frogatu duzu zenbat diru aurreztu dezakezun, zenbat denbora aurreztu daitekeen? Azkeneko segundoa? Badugu gutxieneko bideragarritasuna eta lortu dugu autofabrikatzaileei sistemak ematen dizkien enpresa bati bideratzea eta gaur egun dagoeneko badakigu 160%-ko aurrezkia dagoela bai kostuetan eta bai denboran. Txalo bero bat gure 6 finalistentzat eta minutu bat izan da hainbat eta hainbat horriko memoriak laburtzeko. Pentsatzen dut izango dituzola gogoan zeintzu diren gure finalistak, ikus dezagun zen izan den epaimaiaren erabakia. Ikusten dut hemen gutuna zalbatzu daudela, batean bat dio, bestean bi dio, eta hor daude gure irabazleak. Epaimaiaren izenean, mesedez Javier Hernández igo dadila gertokira. Txalo bero bat, Javierrentzat. Guztion lanaren ordezkari gisa dago hemen analisi eta deliberazio lan handia egin dute, badakizu distantzia mantendu behar dugula, deno dakigun arrazoengatik. Zer iruditzen zaizu, zua ditu azara gai hauetan guztietan? Zer iruditu zaizkizu gazte hauek?
Nik bi gauza azpimarratu nahiko nituzke eta uste dute bai maikideak ados egongo direla. Hala ez bada, esan dezatela mesedez. Lehenik eta behin, iruditzen zait benetan maila oso altua egon dela aurkeztu diren proiektu hauetan, finalistetan eta fase honetara iritsi ez direnetan ere bai. Eta hori esaten dut, gogoan izan behar dugulako hau sarien lehenengo edizioa dela, eta guretzako ere bazen nolabait utxune batera jauzi egitea ez genekin zer espero genezaken eta ikusita zer nolako proiektuak aurkeztu diren ezin genuen imaginatu hasiera hobeagorik. Gainera iruditzen zait scope oso zabala izan dutela proiektu hauek guztiek eta noski mugikortasuna ari garenez, pentsatzen genuen agian arretan diegia jarriko zela auto elektrikoetan edo driver oso topikoetan. Baina egiatan ikusi dugu proiektuen anistasuna handia izan dela, ikuspegi aldetik, materialen aldetik, eta ez dakit agian azken urte eta erdiko monotemak ere lagundu du, ez da mugikortasunarekiko konpromisoa handia izan baita. Pandemia honetan mugikortasuna pilpilan egon da, lehen denok emantzat ematen genuen, ez da, bagenekien egin unen elkar gintezkela, eta izan genezaken liskar bakarra zen, ean horre iritsiko zen beranduen, eta azken aldi honetan, ba ikusi dugu nola mugak jarri zaizkion, mugikortasunari, eta uste dut honek zer pentsatu eman diela gure parte hartzaile askori, eta horregatik ikusi ditugula hain proiektu onak. Baldintzen agirian, bazauden zehaztasun batzuk, eta zuentzat zer zen interesgarriena edo zer identifikatu duzue. Nire ustez, irabazleak hautatzeko, eta esan behar dut ez dela bat ere erraza izan, noski iritzi ezberdina zeuden, eta ez dugu eskuetara iristeko beharrik izan, baina noski elkarlanaren DNA hori dela eta ez da, nek esan bezala. Baitira, txantxak aldera batera utziz, ba, batez ere ikusi dugu zer nolako balio proposamen egiten zen, zer desberdintasun edo elementu bereizgarri zituzten, irtenbidea proposatzeko orduan, eta gero beste gai interesgarriak, kontuari izan behar dugu mobil dela aterkia, eta helburua zela nolabaiteko bultzada bat ematea aktibo handi horientzat, eta irabazlek ba, erabiliali izango dituzte gainera mugilen baliabide hauek ere ez da. Orain bai emaidazu, eskerrik asko. Gracias. Ongi, zabaldu baino lehen, batez ere, etxetik ikusten ari direnentzat, eskerrik asko. Eta ongi etorri, ikusiko ditugu, gure irabazleak, 10.000 eta 25.000 € irabaziko dituzte, urrunez urren, baita ere, bulegoko urtebete izango dute, bi irabazleek Go Mobility by Mubela zokan, doan, izango dute postua, 2022 martxoan izango du hirugarren edizioa, baina gainera mugil ekosisteman sartuko dira. Saiatu gara biziri dagoen irudi batean sartzen. 3-2-1 ikusten ari gara. Irubi bat ikusteko prest gaude nola gauzatuko da mugil ekosistema hori. Oso trinkoa da. Hortxe dugu. Trinkoa da, konplexua, elkarri lotuta, konprometitutakoa. Eta gaur, hemen, sarituko ditugun bi enpresak urtebetez ekosistema honetan sartuko dira. Beraien proiektua, garapen maila alde batera utzita, hemen sartuko da ekosistema honetan, baina hitz gehiago ez. Goazen bigarren saria, banatzera, eta honetarako, agertokira igoko zaigu Arantxa Tapia garapen ekonomiko jasangarritasun eta ingurumen sailburua. Eusko Jaurlaritzakoa, begiratu behar izan dut, esaten du Antonelak. Eusko Jaurlaritzakoa, eskerrik asko sailburu Andrea, ore bat da guretzat, gonbidapena onartu izana, eta pieza emango dizut, geroztuk eman ahal izan dezazun. Segundo.
Bigarrenarena. Hortxe, astuna da, eh? Prest? Irekiko dugu. Segundo premio. Bigarren saria Watsonentzat. Mobil. Birkargatzeko zerbitzu mugikorra. Una foto. Argazkia. Adrián, hementxe zaude. Prest. Lurronen lan filosofia sartzeko prest. Bizimodura sartzeko prest. Ekosistema honetan lagunduko dizute urrengo urratxamaten argazkia eginda. Ongi, eskerrik asko. Gero eskatuko dizugu berriz igotzeko galdera batzuk egingo dizkizugu eta. Para la entrega del primer premio. Eta lehenengo saria, banatzeko Markel Olano, Gipuzkoako aldu nagusia, mesedez igo, agertokira. Doi el premio, para que usted lo puede... Hemen txeduzu saria, eman alizateko, eta irekiko dut. Ta, ta, ta. Emozion. Emozion. Arraudales. Emozion. Zirrara agarria da. Eko Magnet lehenengo saria. Imanak egiteko hauts jasangarria. Kenny Alvarezena. Ibas. Zorionak, eskerrik asko, argazkiak. Ya está, enhorabuena, zorionak. Zorionak, zure proiektuarengatik dena du hemen egiten da ekonomia zirkularra zoragarria. Eta orain eserleku batzuk behar ditu 10-15 minutu eduki nahiko nituzke solasaldi txiki bat izateko gure bi irabazleekin. Kenny, Adrián, mesedez igo zaitezte. Muchísimas gracias. Eskerrik asko, minutu bat besterik ez dute izan. Haien proiektuaren berri emateko aurrera, mesedez, Adrián eta Kenny. Txalo bero bat, beraientzat, mesedez. Ahi, como queráis. Ahi, perfecto. Hortxe, primeran. Guazen jauzi baten batera, eta guazen ikustera, ea, nola. Egongo diren proiektu hauek urte bete barru. Baina ezin dugu jauzi hori egin, beraz hitz egin dezagun orain aldia, zemen daude irabazleak. Ikusleen aldetik galderarik badago, bietako edo norentzat, haien proiektuaren berri, eman dezaten, zerbetetan gehiago sakontzeko, etxetik ere aukera izan dezagun pixka gehiago jakiteko. Mikrofonoa ditugu, prest aretoan, bai? Tenemos mikrofonos prest. Baditugu mikrofonak prest, zora garri. Ongi, nork egin nahi du lehenengo galdera? Ay, muchísimas gracias. Un micrófono por aquí. Eskerrik asko, micrófono bat, mesedez. La pregunta es para los dos. Galdera biei zuzenduta dago. Zein da zuek epe laburrean duzuen erronka nagusia? Zuen proiektuari dagokionez eta nola sartuko zarete mobil ekosisteman? Zuk hasi nahi duzu, Adrián? Gurea teknologiarekin eta hardwarearekin lotuta dago, gure proiektuan prototipoa egitea eta proiektu bideragarria egitea oso garestia da. Eta aliketa gehien egitea, aliketa baliabide gutxienarekin da, erronka nagusia esango nuke. Eta nola sartuko gara ekosisteman, ba, bi harritz egin barko dugu, ez da? Ea nola egiten dugun. Gure kasuan lehen esan bezala, ba, daude hainbat lotura puntu. Baita ere, interesatzen zaiguna da, hain zuzen ere sare horren indarra sustatzea, gure proiektuarekin lotuta ere. Lehenik eta behin eskerrik asko, eta uste dut erronka nagusia epe ertain laburrean izango dela, diseinua teknologia zelako existitzen, oraindik ere eta horretarako beharko dugu planta edo instalazioa bera diseinatzea
talde eta ekipamendu industrialekin hautsa egiteko eta zentzu horretan kritikoa izango da ongi diseinatzea eraikuntza egokia izatea eta prozesuak ondorioz ongi funtzionatzea. Mobileko sistemari dagokionez, guri oso ongi etorriko zaigu, enpresa sortu berria garelako, eta nire profila ingenieritzaren eta zientziaren aldetik dator, eta horrexegatik interesgarria izango da niretzat enpresekin, hornitzaileekin, eta bezero posibleekin harremanetan egotea, inbertitzaileak ere gerturatu ahal izan daitezen, gure instalazioak eraikitzeko. Galdera gehiago? Beste galderarik, inor animatzen da, inor galderarik badu. Galderarik. Hay más preguntas. Ez dago galdera gehiago? Nadie se ha... Inor ez da animatzen, galderak egitera ni animatu. Bai, bai, bat, bat, anatzean. Muchas gracias. Eskerrik asko. Hola, arratsaldeon, muy buenas tardes. Mi pregunta va... Arratsaldeon, nire galdera Adrianentzat da. Bere ekimenan Madrilen sortu da eta hortaz gustatuko litzaidake jakitea zer baloratu duten sari hauetara aurkezteko. Gracias. Lo hablábamos esta mañana. Eskerrik asko. Gargo izan areginen hori buruz Madrilen mugikortasun elektrikoan pentsatzen dugunean, Madrilen behintzat, ikusten dugu hor badago lagune bat, Valentzian, industria batekin, eta batez ere, Gipuzkoa etortzen zaigu gogora, ez da? Hemen ikusten dugu beste egunea. Beraz, nahi duguna baldin bada teknologia bat garatzea, orain arte existitzen ez dena, eta kontuan izan da horretarako industria egun bat behar dela, eta ezagutza bat, ba, iruditu zaigu ekosistemanetan sartzea zela aukera ezin hobea. Beste galderarik? Bai, hemen badago galdera bat, eskerrik asko. Zorionak, lehenik eta behin biei, ba, eta finalista guztiei. Eta niken hiri galdetu nahi diot, hemen ditugun enpresak ikusita, zein sektore, zein enpresa, interesatuko litzaileken bezero gisa eta hornitzaile gisa proiekturako, eskerrik asko. Primer lugar, lo... Lehenik eta behin... Lehen gaietarako hornitzaile gisa izango ditugu industria hondakinak kudeatzen dituzten enpresak eta fabrikatzaileak bera haiek ere izan daitezke. Haiek ere sortzen dituztelako imanen hondakinak normalean aipatu dituen enpresa horietara bideratzen dituztenak guk horiek jaso genitzake zuzenean. Gaur egun enpresek ez dakite zer egin hondakin horiekin, beraz guk horiek izango genituzke hornitzaile gisa. Bezero gisa, batez ere iman iraunkorren fabrikatzaileak izango genituzke mundu osokoak, ez soilik hemengoak edo europakoak. Beraien makinentzat, imanak sortu nahi dituztenak edo imana dituzten osagaiak fabrikatzen dituztenak hemen adibidez, automobilgintzarako osagaiak fabrikatzen dira. Eta hor aldaketa handia egongo da, motor tipologiaren aldaketarekin, hemen haiek aukera bat izan dezakete, gure produktua erabili dezakete, haien egokitzapenak ere egiteko. Pregunta. Beste galderari? Más preguntas para Kenny. Beste galderari, Kennyrentzat, Adrianentzat, bat gehiago, bai? Ez? Ba, hor ikusten nahi naiz lehenengo hilaran zuriz jantzita, biankoz jantzita dio berak. Madri eta Bartzonako arrisku funtzeko kidea, badakit Lisboan ere badaudela, Europa mailan egiten dituzte inbertsioak, oinarri digitaleko enpresetan, azkunde fasean daudenei lagundu egiten die urrengo finantzak eta txandan sartzen, beraz zuzenen galdetuko diot, ea berak inbertituko luken hemen ala ez. Mikrofono bat Soniaren zat, mesedez, baliatuko dugu aukera hemen dagoela. Eta gien eserlaku bat, bai, sartuko gara lauak hemen, mesedez. Soniaren zat, txalo bero bat. Gracias, Sonia, Sonia. Eskerrik asko Sonia Fernandez, bera oso trebea da, eskarmentu handia du mugikortasunean, bera bipire salmenta behatzen egon da,
Duela hilabete pare bat, 1 milioiren gatek saldu zen, ez da? Ea, aukera baliatuko dugu. Zer iruditu zaizkizu gaur arratsaldean ezagutu dituzun ekintzaileak? Zein izan da zure iritzia? Eskerrik asko, gustatu zait minutu horiek entzutea, banuen proiektuen berri. Eta uste dut zoriontzeko modukoa dela mugikortasuna eta mugikortasun jasangarria pilpilean dagoen gaia da, interesandia dago horrelako proiektua garatzeko. Eta hainbat proiektu ari dira garatzen Espainian ekosistema honetan, beraz zorionak hemen zaudetelako eta zorionak zuen proiektuengatik. Inbertitzaileek zer irizpide jarraitzen duzu zuen erabakiak hartzeko, nola bultzatu dezakegu kapital pribatuaren iritsiera? Gaur goizean hain zuzen ere mugilen instalazioetan egon naiz eta asko gustatu zait ikusi dudana. Garrantzitsua da ekosistemak sortzea. Ekosistemek kapitalerako sarbidea ematen dute, lehenik eta behin gu finantzaketan dihardugun erakunde bat gara, baina ekosistemek hainbat baliabidetarako sarbidea ematen dute ekonomikoetarako, baina baita ere jakintzarako eta baita ere aukera ematen dute jakiteko zertan diharduten besteek. Harremanetan jartzen dituzte enpresak eta horrela ere lana kasu honetan hemen egin daiteke inora joateko beharri gabe. Zentzu horretan oso garrantzitsua da ekosistema hau ekarpen polo izatea, aleginak uzartzeko mugilen barruan eta baita ere harremanetan jartzeko unibertsitateekin, talentuekin. Gu arrisku kapitaleko funtsa gara, baina gure inbertsioa bada hasierako kapital horretarako, 2-5 milioi bitartean inbertitzen dugu eta uste dugu ezinbestekoa dela talentua erakartzea hasieratik, ingenieriak, ikerlariak erakarri alizatea oso garrantzitsua da, funtsezkoa da. Eta esango nuke taldea dela alderdirik garrantzitsuetakoa. Hemen eta ia gauza guztietan, ez da? Aholku bat, bakoitzarentzat, baduzu aholku laburren bat? Esango nuke oso garrantzitsua dela jakitea zein behar duen zuen merkatuak. Ezagutzea zein den beharra. Batzuetan iruditzen zait, proiektu batzuk sortzen direla merkatuaren beharraren sorrera baino lehen. Eta kasu honetan uste dut beharra hor dagoela, beharrak oso argiak direla, bien kasuan gainera. Eta beraz, baldin badakizue, zuen proiektuan merkaturatzeko prest dagoela, jakin beharko duzuen nola monetizatu, nolakoa izango den zuen negozio eredua, eta nola eskalatu ahal izango duzuen. Zuengan inbertitzen dugunok ikusi behar dugu azkenean nortzuk etorriko diren atzetik eta nortzuk jarraituko duten finantzaketan laguntzen. Beraz garrantzitsua da zuek oso argi edukitzea nola finantzatuko duzuen, nola eskaratuko duzuen, nola aziko den zuen proiektua. Zein elementu izango dituzuen produktaren bideragarritasuna bultzatzeko. Zenbat eta lehenago pentsatu, orduan eta errazago izango da gauzatzea. Inork badu galderaren bat Soniarentzat? Sozia Kiro Ventureseko kide batentzako galderarik badu inork? Bestela, otorduan zehar ere egin ahal izango ditugu galderak, ez da. Badakigu sekulako inbertsio olatua dagoela eta merkatuak benetan sinisten du hemen inbertitu behar dela? Nik baietz esango nuke baditugu arrakastaren aztarnak eta hasian adibidez 1.500.000 dolarrekin atera berri da enpresa bat. Honek erakusten digu zer nolako interesa dagoen mugikortasunean, jasangarritasunean, gobernuen aldetik, inbertitzaileen aldetik eta elektromugikortasunean, baterien alorrean, enpresa handiak sortzen ari dira sektore hau une honetan. Ez da etorkizuna, oraina da. Hor dago beharra eta proiektuari finantzatzeko gaitasuna dago gainera. Hori ere garrantzitsua da. Kasu honetan
sektorean ez dago nitxo bat. Kasu honetan, oroko inbertsio orokorrak egiten dugunok ere mugikortasunen aldeko bultzada hori egiten ari gara. Eskerrik asko, eta inor laguntzen badit, agertokia gustuko dugu, eskerrik asko, Keni, eskerrik asko, Adrian, eta itxierari ekingo diogu. Eliminamos estos, como hemos dicho, esan bezala, mubil, alegin politiko eta zabalago baten parte da. Etorkizuna eraikitzen testuinguruan garatzen da. Eta ekimen honen bidez, mugikortasun jasangarria bultzatu nahi da gure lurraldean. Horregatik garrantzitsutzat deritzogu, aldu nagusiari ematea hitza, itxiera egiteko berak bere taldearekin batera sustatu baitzuen mubil, saria hau ere bai, bere ikuspegi zabal honekin. Itza, señor diputado general, tiene la palabra. Eskerrik asko, arratsaldeon guztioi, eta hasteko esan niretzako plazera handia izan dela saridunei eta baita ere ba, finalista izan zareten guztioi entzutea. Benetan izan da plazerra eta beti ikasten da asko gaur benetan ikasi egin dut. Felicitaros a todos y todas las finalistas. Zorionak, irabazlei, finalistei, denek egiten duzue ekarpen oso garrantzitsua prozesu honetan, mugikortasunaren prozesu honetan. Zio ez dela, ez? Pentsatzen oso labur zesan ezaken gaurkoan, ba esan guk egiten dugun apustua politikoa, instituzionala, dala gure industriaren aldekoa. Herri bezala, lurralde bezala, biziraun nahi balima dugu, biziraungo dugula industriala balima gara, eta bestela ez dugu biziraungo. Gu gara, izan gara eta izango gara industrialak. Eta gogoan daukat, 2017an Ainhoarekin eta Foru Aldundian gendela, esaten gendula eta ze apustu ingo ditugu Foru Aldundi ikuspegitik, lurralde ikuspegitik, etorkizunari begira, gure izaera industrialari eusteko. Eta jaiozan mubil. Jaiozan mubil uste genuelako lurraldeak almen hoi dituela, ez? Mugikortasun berriaren inguruan aukera hondia zituela, dituela, baina horretarako funtsezkoa zala elkarlana. Luego, la apuesta por la gure lurraldearen izaera industrialaren aldeko apustua hor dago ideia horren sorreran ura izan zen mugilen hasia eta ambizioaz hitz egiten dugunean hain zuzen ere horri buruz ari gara nola heldu etorkizunari lurraldearen etorkizunari elkarlanean oinarrituta, nahi badugu gure lurraldea erreferentziazkoa izatea mugikortasun berrian. Bertigoa ematen zigun, prozesuak ez bagenuen asmatzen, zalantzak genituen ea lortuko ote genuen industriaren bultzadori mantentzea, baina badago, barru-barruan, konfiantzazko mezu bat. Enpresak, zentro teknologikoak, unibertsitateak hemen ditugu eta konfiantzazko mezu bat iristen zaigu. Eragile hauen aldetik, erakundeen aldetik, guztion artean lortuko dugu mugikortasun berrian erreferentzia izatea. Uste dugulako jauzi hori funtsezko dela egitea eta egingo dugu jauzi hori. Dakizuen bezala, hemen daukagu Tolosako alkatea Olatz, momentu honetan mobil Tolosan dago, Usabelgo poligonoan dago, 2.000-2.300 metro karratu dauzka, eta ambizioa aipatzen dugunean da, urrengo jauzia zein izango da esatea. Eta urrengo jauzia izango da Donostiako eskuzaiz eta poligonoan, poligono industrialean, Gipuzkoako importanteena da, eta hor jadagoeneko 10.000 metro karratu erosita dauzkagu mugilentzako, eta dauzkagu erreserban 48.000 metro karratu gehiago mugilen poloa, polo industrial hori eta teknologiko hori martxan jartzeko. Luego, estamos hablando de un salto cualitativo muy importante. Jauzi handia beraz lekuari berari dagokionez, Tolosatik gune askoz ere handiagoa izatera igaroko garelako, eta gainera dinamismo guztia dugu enpresa traktoreen aldetik,
eta sortzen ari diren beste enpresen aldetik. Haiek bideratuko dute eraldaketa industrial hau. Gaude, determinazio handiz, ambizio handiz gaude, eta elkarrekin egingo dugu. Gaurkoan, nik uste dut, importante izan dela gaurkoa, eta urrats oso importante ematen dugula. Eskarrik asko guztioi. Muchísimas gracias. Eskerrik asko, Aldun Nagusi jauna. Eskerrik asko guztioi eta zorionak finalistei, saridunei. Eskerrik asko streaming bidez gurekin izan zaretenoi. Jarraitu sare sozialetan eta arpidetu gure newsletterrean. Bertan azalduko baitugu zer nolako bilakaera duten bi proiektua hauek. Urrengo urtean, behin ekosisteman sartzen direnean, interesgarria izango da.